Txiki eman duenean oso ondo eman du, orduan iruditzen zait, ez? Orduan, nolabide honean zabiltzatela iruditzen zait. Hala ere, pixkat berandu izan dala iruditzen zaizu, ero... Bueno, ustakit, Ibartarra berrando dabiltza, eta kitxo dankarteko. Lehenengotakoak zein izango zen azpeitia. Hauzen mutan ez dago berando dago izan behar, egunen baten urratxo hori emanik behar, induzte dut informazio lokalak internetan dago gala lekua. Eta, bueno, pues... Tizu bronka botako, Eta orduan zerbait egon da justo gure egoaren.neten kasu konkretuan atentzua dituzizuna onerako txarrerako? Bueno, uste dut, herriko informazioari eta astean zehar ondo uste diozuela, ez da. Gauza bat dago informazio lokalak ere bai, herriko interesatzen zaiela, eta kanpoko ez dakit, pixkat, nina izartzeko ustarria konsultatzera edo Ibarren konsultatzera, bueno, gertu dagoaz baina, ez? Bere mundutxoa da, ez? Informazio oso lokala da. Ba, jente talde horrentza da, goi batarrentzat, ez? Hoi zerbitu behar die, niri edo bilbotarri baino gehiago. Bueno, eta baina urte betetzera guaz, zela jo daiteke aurrera, ero... Bueno, weba oso txukuna da, ez du kanbio askorik behar nik uste dagoen bezala, ez da? Entzun dut hori, problema dauzkezuela anonimo batzuekin eta hola, ez dakit, zapustera joazten zuntzitzaileak, moztu inbertzaile bidea, baldin bada, beti ez da posible. Eta, bueno, segi bultzatzen, paperetik ere nik uste bultzatu baduzuela internet, igual ez den horabideen, ez zer egiten bada, ez da interesgarri bat egiten baldin bada, Barren.neten aldizkarira eraman, eta aldizkaritik ere beti referentzia. Jarraitu hau webean, eta jarraitu kontuni buruzko gehiagoan, edo argazkiak aldizkarian aukera bat egin behar duzu, baina interneten amaboste dekargatu daitezke ekitaldi jakin batenak, ez da, politak irten baldin badira, aukera bat egiten duzu papererako, baina interneten gehiago, eta jentea klikatuko du, eta gero eta gehiago erabiliko du. Orduan, pixkat internet eta papela elkarrelikatu, ero... Bai, zuen bezala kasu baten posible da. Zuek aldizkaria, aztekaria. Aztekaria. Bueno, igual ustarriak errezago dauka, ze hilabetekari bat da, eta orduan, baina, bueno, nik uste dut aztekari baten kasuan ere posible da. Eta orduan, esaten duzu, gure gustukoak ez dian erabiltzaile ero pixkat foro zapustera datozenekin ero, zuk esku gogorra erabiliko zenuk ero... Ezin duzu zuntzitzari batek weba bere gain hartu dezan, ez da? Weba zurea da, eta ez pertsona horrena. Eta, bueno, horreit zure kontra egiten duenean, eta interneten erreza da, atxoraketik gauzak zapustea, ez? Eta, hombre, saiatu hartzara defenditzen, ez? Gutxien ez, ez? Ez haitzi amaitu baino lehen. Eta adibidez hori, oraindik ez ditugu jarri martxan, blog komunitaterik, horren inguruan zela uste duzu hori... Bueno, ideia daukazu orduan hori egiteko. Bueno, lortzen baituzu egoi gartar batzuk, zer interesgarria daukatena kontatzeko, hori gogoki behar du jendeak, ez? Igual sinadura importanteena ez da herriko idazle famatu hori, baizik eta pertsona batek igual blog interesgarria badauka, ez? Jente korrienteak ere goza interesgarria kontatzen dituzte blogetan, ez? Blogak ere obligazioz ezin dira sortu, norbaiteko gogi bat ze kontatzeko. Ezin dira eman blog bat pertsona bat eta, venga, zoa, hau idaztera, venga, puede ser. Ez baldin badauka benetan gogori edo tango ez historikatuko edo erdugu da mogotzen. Zure kasuan orduan zuk badaukazu zerbait esateko, hiru blog edo... Hasi nintzen euskeraz, inglesez eta erderaz, gazteleraz aldi berean blogeatzen, pixkat test moduan ere bai, eta gero ere jarraitu dute, ez? Igual gehiagik, ea rollero batzuk gara batzuk, isiltzeako behi zaitu. Baina, hiru hizkuntzatan aritzeko, ez? Pixkat nola ere, gure marketinga, hemen ez dago komertzialik edo marketinga hartu da duen, orduan ze kontatzen dugun, ez? Gure lanai buruz, ez? Pixkat funtzio hori ere badauka blog horrek igual.
Bueno, argi dagoena da blogak modan daudela baina, ez? Bai, bueno, egon dira. Momentu politxea bizia. Badira, bat urte edo, ez? Blogak modan daudela Euskal Herrian. Bueno, guk ere badakagu oraindik blog bat zer dan, inoiz sartu eskozian, inoiz blog batean sartu ez dian erabiltzaileak ere ukiko ditugu. Eta guk jartzeko asmoak zela azalduko zeinak ezuk zer dan blog bat. Bueno, pues norbera komunikabide partikularra, ezta? Zuzara zuzendaria eta zuk erabakitzen duzu zer publikatzen, zuri interesu ez dizu. Eta gero nahi baduzu, bai, erantzunetariak ekita usten duzu, eta igual erantzuna dago, eta igual ez, baina, bueno, bakoitza bere, importantea da nik uste dut, abientzia txiki bat izango duzula jakitea, eta horretzerak horrekin konformatzea, ez? Lau lagunen txapiazten duzula, pues bueno, pues hori da zure abientzia. Ni, por ejemplo, abientzia txiki bat egin pozik nago. Baldin baduzu superaudientzia bat, ez dakit, Gran Hermanoko kastinera aurkeztu zaitez. Hala ere baina blogarion batek, zure ustez, zure atentzioa zeure banatzeko ze zaugarriak ditu. Zure gustoko gaiak izatea. Hori da, ez? Zerk erakartzen dago interesa, netako interesa lokana, baina nire interesak dira nireak, ez? Ez da kanon bat, ez? Ezin duzu eskolako kurrikulum batean Euskal Herriko 10 blogak hauek dira. Ezin zai eskola umei, hauek dira jarraitu beharreko blogak. Ezin da olako zerrendarik nuke nintzen sartuko idaztera. Igual bai, ni jarraitzen dituan 10 blogak hauek dira, baina iritzi hori da, zurea bezain baliozkoa, edo aldameneko beste edo zein lagunena bezain baliozkoa. Baina hala ere badago, zure gustuko eta zure gustuko blogetaz aparte, ikusi dituzun blogen batzuk aipagarria dian zerbait egatik ondo egina delako, ero gai interesgarriak dituztelako nahiz eta izan zure gertukuena gero. Asko dagoz. Blog interesante asko dagoz jarraitzen ez dituanak. Izatez, askoz gehiago daude blog interesanteak jarraitzen ez dituanak, baina ezin daiteke blogosfera guztia jarraitu. Nire beste zalantza bat ere hori da, nola iristen da bat, bere gustukoak esan daitezkeen blog batzutaraino, pero internet hain zabala da. Bakoitzaren komunikabidea baldin bada blog bat. Nik uste dut oso importantea dela, hemen edukazio teknologiko pixkat, eta oso zaila da bloga jarraitzea, espaldin baduzu feed edo jario irakurgailu bat erabiltzen. Zuk erabiltzen duzu? Bai. Badakizu bloglin eskontu bat? Bai. Bale, bueno, zu integratuta zaude dagoan jakintzuen mundu honetan. Baina Euskal Herrian blogista asko daude, ez dakiteneko izerran ere, kazetariak ere bai. Ikatzen dianak ere aktualidadea jarraitzea. Izinezkoa da blogosfera jarraitzea, edo interneteko aktualidadea jarraitzea, espaldin baduzu olako tarteko tresna hori izartzen. Halako tresna horretara iristea, gaur egun, ez dakite kasetagunetan ez da erakusten, edo gutxiengo baten eskura dagoen, elukein zaila izan beharte. Izatez ez da zaila olako irakurgailu batekin, edo NetBibes bezalako tresna batekin jarraitzea, zera, baina hori importantea da. Ez dela enteratzen, zer dagoen zerean, ez. Eta nik ez dakit zuen Bergoibarko blogista posible horien artean ikastaroren bat edo tresnaren manejoari buruz eman behar duzuen zerbait, baina hori existitzen, mundu hori ere existitzen dela eta beste blogisten berri jarraitzeko modu hori dela ere erakutsi beharko zenukete, ezta. Aparte redakzioan, ikusten dut